Adimen artifiziala osasungintzan aplikatua. Euskadin hasi dira pazienteak adimen artifizialarekin artatzen. Minbiziaren aurkako tratamentuetan probatzen ari dira. Teknologia berri horrek eskaintzen dituen aurrerapenak baliatu nahi ditu Osakidetzak. Adimen artifizialaren iraultza minbiziaren aurkako ikerketan dagoeneko errealitate bat da. Gaur egun danak badakigu teknologia oso azkar doala. Norrez deko gintzat GPT mobilean edo ordenagailuan. Hau bebai beste ia bat da. Erradioterapia egokitzailea, minbiziaren tratamendu pertsonalizatua ahalbidetzen duen abanguardiako teknologia da. Resoluzio handiko irudiak lortzen dugula. Horrekin ikusten dugu egunero oso ondo tumorea eta gertun dauzen organoak. Teknologia berrietan Basurtuko ospitalea aitzindaria da estatu osoan. Adimen artifizialean oinarritzen den lehen aparatuarekin lanean dihardute. Me operé de próstata en el 2020, pero ha ido subiendo poco a poco. Onurak handiagoak dira, diagnostikoa zorrozten denean, tratamendu egokiagoak topatzen badituzte. Hombre, mucho mozador, claro, sí. Síntomas, nada, cero patatero, no. Urtean, 2000 paziente inguruk jaso ahal izango dituzte teknika horren aurrerapenak. Zehaztasun eta segurtasun kliniko handiagoa ematen dute. Teknologia oso azkar doa, eta orduen radioterapian bebai. Eta zer ikusi behar dugu, gure pazientak gero eta hobeto tratatuko direla,